Gorka institutuan sartu zen. Jonbrai zelan zegoen. Eso. Gorkaren laguntzaren gatik aprobatu zuen. Javierrek suspenditu zuen. Orduan esan zion Jonbrai. Gorka, esplikatu Javierri zer den ari laguntzen. Ongi, begira. Batzuk eskatzen dute. Orain, historio txiki bat kontatzuko dizuet. Hau da aditza. Hau matoia eta hau aditz laguntzaile. Aditza, goiz guztietan paseo txiki bat ematen zuen parkean. Eta orduan matoi bat agertu zen. Eta astilla bat eman. Eta orduan agertu zen aditz laguntzaile. Eta hiltzen, orduan hau esaten zen, eta galdetu zen. Nor naiz? Aditza. Segun da gaur, ez da. Eta fusionatu ziren. Eta beti joan ziren kontu. Eta hau da nire historia. Eman adibide bat. Bai, eta pixa egon ziren nahi. Hori da zure liburuko atal bat, ez? Ez pixaren zion. Bale, ongi, eta hau da ziren. Vale.